Kaixo, Aimau. Kaixo, Elini. Zer moduz? Ondo. Bakizu historia batzuk baitugula, gora berak, baina ondo. Nola egamaten aizeate edo? Egia esan historia honekin hasieran pixka larrituta, baina jenden babesa handia izan dugu, eta egia oso kontentu gaude. Bai. Hau, Historia guztionen amaiera iristegan, eta gogotxu. hauea egiteko kemena izan behar da, eta zuk ere badakazu. Hori pixkat nibezelako jendea ez bada enteratu, eskertuko nizuke iruitzetan labupetzea zerretatu zaizu. Kasua izan da, nire bikotean mobile edo mugikorran bitartez, sartu zaizkigula lapur batzuk edo, eta gure kontu korronteko xoxa guztik eraman dituztela. Eta gure banketxeak, laboral kutxak ardurak hartzen ez ditunez, hasi gara pixkat sare sozialetan mugitzen, eta pentsatzen dut ja bideo judizialetik jungo gehala, historia hau bukatzen dut. Baina zuk esan bezala, kemena da azkena galdu behar deuna. Nola sentitu zineteko momentuak laneko egunetan zer izan zen zuen jarrera? Hasierako egunetan, kontratu gineneako, 3 egun pasazian, lapurretak egiten hasi zianetikan. Noski egunero ez dugu behiatzen diru kontuik. Nik ez. Normala da, ez da? Normala. Eta ordundiken jarraitu genitun ohiko pausuak. Ertzaina joan, banketxera joan, kontuak istera eta bar. Baina, gure zoritxarrez ez dugu erantzun oso honik jaso eta beste bideo batzuk hartu ditugu. Esperantzaz? Bai. Esperantza badaukegu, batipat, legea bat badagolako erregulatzen duna eta lege hori besteroan aldekoa dalako. Ez diogu getaera hau inodiopa, ez alde guztietatik, baina nola jokatu behar eta zuk jara esperientzia bat daukazula. Bai, tamalez esperientzia bat daukeu, eta tamalez jende asko ezautu dugu gure kasu berdinakin. Guk ez genuen uste, eta egizan jende asko dago, olako kasukin. Eta, ohiko bideak edo ohiko pausoak, ertzainan, lehenbizi banketxean kontuak itxi, reklamazioa jarri, denuntzia jarri edo salaketa ertzainan, berriz ere bankuan aurkeztu salaketa horiek, eta hortik aurrera banketxean esku dago onarpena ematea edo ez. Ezezko kasuetan, guk hartu dugu abokatu baten laguntzaz, bide judizial bat. Hori da, labur bilduz, motx-motxen. Espero dugu kontua aurritzea Bai. Ze hau, okera izpanago urriaren bilan pasazan. Bai, pasada pixkat, hilabete bat. Hilabete zerrendien eta judizialeko kasuak ez dira bereziki azkarra. Pazientzikin hartuko dugu, eta bakoitzari dagokion denbora hartuz, eta baina, positibo gea eta aurrera ikara. Hori da behar dena, eta hori da hainbagamendu balogatzen duten daukamerito osoa. Positibitatea, baikotasuna eta aurrera egiteko indaba. Bai. Hoi behar dugu, hoi ezin da galdu. Baina, turatu munduan ikusi ezaltuko. Geren bat, horregatik dugu hainbaren aupebiaek zatuta ez bakarrik ekonomika munduan, bale? Euki genuen hor saltxa bat gure artean, baina, triatloiagatikan ezaguna naiz, baina,
urte pila batetan egin dut triatloia, kriston gauza pila eman dizkit, eta jende pila ezautzeko aukera eman dit, eta tokiak ere bai. Baina, bueno, ia aurten erabaki nun ja pixkat beste gauza batzuk egiteko momentua bazala, eta bueno, hortxe nabil. Zergatik aukeratu zenun triatloia? Jo, triatloia, guain egia esan nahiko modan dago, eta gazte asko daude kirol hortan, eta beste hainbatetan noski, baina gure garaien oso ezaguna zen, eta guk asko jarraitzen genuen Dina Bilbao, eta bere talde guztia, jende talde bat zegoen hor Tolosa alde hortan, abentura eta espedizio pilo bat egite zituztenak, bai bizikletan, eskiatzen, eta pixkat mundu hortatik hasi nintzen interesatzen, historia horiengatikan. Eta historia horiek iristen zizkiten, eta kriston inbidia ematen zieten. Eta, bueno, pixkat behan du xamar, ze beste kirol batzuk ere egiten ditu, futbola eta atletismoa eta da. Baina azkenen pausa eman nun, eta triatloi mundun sartu nintzen. Ez duna espero zen, maila pixka bat desentea ematea, eta, ja sartu nintzen buru belarri kompetizioan, eta abentura aldea utzi eta kompetizio aldea jo nintzen, baina, Espainia mailan ikusten zaitugu eta zer eman duzute esperientzia horiek? Bai, ni egia esango dizut, ez naiz Espainiako txapelketa horien oso zalea, baina, inoiz konpetitu izan dut Espainiako txapelketatan, bi domina ere lortu ditut. Eta batipat, lasterketaren tokiak ematen diate motivazioa, eta bertan lehiatuko duten lehiakideek baita. Konpetizio berak baino. Baina, ezagutu ditut toki pilo bat eta oso bereziak, ez dakitela inoiz berriz bueltatuko nahizen. Adibidez Hawaii, bi aldiz egon naizela munduko txapelketan. Eta gero Alpetan ebaitea egon naiz, eta bidaia guzti horietan beti konpartitu dut beste triatletekin eta entrenamenduak, bizikletako saioak, afariak, eta ikuste dituzu jende pila eta behien esperientzia eta asko ikasten da baita. Eta jendea eta oso noletzen ditut. Bai, zu jakingo zu, baina ez jende pila ezautzen duzula. Eta gero munduan ipili nahi txapelketetan eta oso noletzen ditut. Bai, kompetizioa oso ondo dago, baina behakin batea inguruan dabilkin guzti hori baita oso aberasgarri izaten da, ezta? Zenbatute zenituk garaiaietan hasi zinean txapelak. Beti da nik egin dut korrika, bizikleta eta igeri, baina triatloi bezala nik usteet 18 urtekin egin dula lehenengo aldiz. Nire lehenengo txapelketa Espainia mailan 18 urteko pentsatzen du 17, baina ezineko garaze haien gogakoa izan behar zina 18 urteko. Eta horrek ematen dizuk hainitasuna, mentalki aztasuna. Gero putaditzak pasabehar dira. Bai, ezakit, ja adin hortan haste zanen konpetitzen pixkat badakizu zer nahi dezun, orduan oso bideratuta daukezu bidea. Zuzetan kokatzen zinen triatloi bat egiteko garaiak zen zure helburua. Nire helburua? Egia esan urte pila eman ditut eta helburuak aldatzen juntzaizkit. Hasierako helburua zen, gaur egun oso modan dagoena retoa edo ez, hau egiteko kapazan nahi zen eta hasieran pixkatu izan. Gero bihurtu zen, hobi bat bezala edo, ze ondo pasatzen duten, 3 kirol egiten ditut, eta ateratzen ez pixatu Euskal Herritikan, eta zan ondo pasatzea, disfrutatzea. Eta azkenengo urtetan, gehiago izan da, ez naiz profesionala sentitu inoiz, baina bai elito kirolarikin burrukan ibili naizen triatleta bat, eta orduan helburua gehiago zen konpetizioa, eta hor aurren lehian ibiltzea.
lehia polita da. Bai. Baina kontuz ibili behar da lehiakin baita. Bai. Obsesio puntu bate badago eta... Jakin da nun zauden. Netzat garrantzitsu nahi da. Jakitea norbea nun dagon eta zein dan. Bai, kirolak ere horiek utzi lehia gaitik ez du balio. Jakin behar duzu zergaitik aizean nun eta zen mugak dituz. Hori da, bai, guztizadoz na horrekin. Bai, gaur egun, ez dakit, nik ikusten ditut kirolari pilo bat eta gaztetxoak batipat, ja oso gaztetatikan jartzen dituztela helburu batzuk, ez dauketela zentzu handik, behin adinetan. Egin behar dutena, beste gozatzu, disfrutatu, gozatu, ikasi, eta bueno, hortan ikasi dugu baita. Eta nola egon maitezen Zuklako, kiratuia, kiroldia, lastaketa berean. Nola egameten du kirolari baiter, kiroloien arteko transizioa. Bueno, esan dizut, alde batetik entrenamendu mailan oso exigentea da, ze egunero ordu asko entrenatu behar dira. Ez da ordu bat korri egin eta etxan jute zela, 2 kirol gutxinez egiten dira egunen, orduan oso exigentea da. Eta antolatu behar duzu oso ondo eguna. Batipat konpromisoa baldin baituzu, bikotea, familia, umek, edo lana, edo dana alakoa. Eta konpetizio mailan, egun bertan, esango nizuke, igerilari onak izan ez gehan antzako, dala beti tramite bat bezala edo ez, ahalik eta azkarren pasatzen den urduritasun hori. Gero igeriketatik bizikleta beti izan, nire kasun behintzat izan da sufrimendu puntu bat, baino gozatzekoa, ze oso ondo ematen zaiten kirol bazan bizikleta, eta aukera neuken postu asko errekuperatzeko, eta orduan gozatu iten nun. Eta hori netzat beti izan zen, lasterketako punturik gorenena bezala. Eta gero hortikan korrikakoa besti izaten zen transizio beldurgarriena. Ez dakizu iristezea oso nekatuta, mantendu behar duzu zure postua, nahi dituzu horrekoak harrapatu, eta aldi beren sufrimendu handina ere baita horre izaten duen. Begira ze adjetibo, aipatu dituzu sufrimendua. Beldurra. Bai. Zeon gauza honik, edo ez. Bai, gauza honak ebazia, bai. Beldurra, baino beldurra, ez da beldurra errespetua. Igual logotu izango litzateke errespetua, ez? Adiraztea. Nik ebatakon, eta gehiagi egon. Bai. Da normalen, gehiengoak esaten dugu, momentuan, igual gozamena ez da inbestekoa. Bukatu ondoren bai da gozamena oso handia. Nik nire kasun, momentuan ere gozamen momentu asko izan ditut nire lasterketetan. Batipat, bizikletan esaten dizun bezala, baina korrika ere gozamendu momentu asko eduki ditut. Zeratoia, 3 kiloldia, hori da nagusiki nabarmenuena beste kilolekin konparatuta, baina alde batetik zer edaka zeratoiak gainoitzeko kilolok ez dutena. Hau topiko bat izango da, baina da surflariek erabiltzen duten topiko bat, seguraski, baina bizitzeko modu bat ere bada, ez? Azkenen 3 kirol kombinatzen dituzu, egunean zehar ordu pila pasatzen dituzu hor, eta zure bizitza azken finen mugitzen da 3 kiroloien inguruan, bai elikadura, deskantsua, eta askotan, lagunak ere, porque zure betiko lagunak ere, askotan pixkatuzten dituzu, kirol munduko lagunekin eoteko, ez? Bai, hori da, egiten sakrifizio batzuk egiten dituzu, beste gozamen batzuk edukitzeko. Bai, hoxe izango da. Baina, ondo ikusita dago, zeratoia, bizateagokiko, zebaiak izu, beste dago, petarredoren bago bizatea, esaten duena. Zeratoia,
Zer aspergarria, ondo ikusita dago. A ber, ez dakit nola esan. Zaila da, muga bat dago beti, leheno aipatu dugu baita, eta obsesio puntu hori pasatzen dugunen, bakoitzak bere mailan, kanpotik ez gaude oso ondo ikusita. Baina gero kirolari bezala, eta nik uste pertsona bezala ere ematen dizula kirolak, alde hortatik oso ondo ikusia gaude, porque esaten dute super pertsonak, edo, bueno, esan behar duen super gizonak, edo super emakumeak berdin zait. Hola hiru kirol, eta holako distantzia luzeak, eta bai eta ez. Beti daude mugak, eta ez, nik uste orokorren ondo ikusia gaudela. Bakarrikan gaur egun, eta hemen sentitzen duten esango ez, kirola zaratago, daude, kamiseta arrotxak, bixerita, ez dakize, eta jendea dijoa, itxurak garrantzia handia hartu du, kirolak baino. Eta honekin lotuta nola hartu beharko genuke publikook triatoia edo kirola ogoko beha. Bueno, nik egia da, kirola ez dauketela zer ikusik, baina txirrindularitzako afizioakin edo publikoakin asko lotzen dut triatloiekoa. Azkenen distantzia luzeko lasterketaria, bizikletare tartean dago, eta mugitzen den jendean animatzeko moduak, eta animatzera joateko moduak, eta oso antzekoak dira. Komentatu dugu triatoia, zuge bibentziak triatoiak, baina zer da triatoiak eman dizun gauzaduk handiena. Hau galdera potoloa da, Eski gauza asko eman dizkit. Zerretezu hori esan behar du. Baina nik, ezerren gainetik esango nukena, seguraski izango zen, nire ingurukoek eman diaten babesa eta senditu duten baitasuna. Bai. Hasi naiteke familiatikan, bikotea, lagunak eta inguruko pertsona guztik, herritarrak, eta baino, hoxe, esango niztuzke. Gero daude mila gauza, sare sozialak eta markak etortzen ezkizunak behien babesa eskaintzea, eta baina esango nizuke gehiago maitasuna sentitetena. Babesoi eta maitasuna garantzitua da. Bai, azkenen, iritsi nintzen momentu batea, pentsatzea, esateo, agian nik triatloia zerbait aportatu diot, eta edo eskaini diot, eta horrekin ja gustua galditu naiz. Baina, momentu latzak pasako zen ditun triatloia metan. Bai, esan momentutxo txar batzuk pasa ditut, eta bat ipat lotuta egon dira istripukin. Bai. 2006an istripu potente bat izan nun, lasterketa baten, Lizarra ingurun. Eta Lizarrako ospitalen bukatu nun, hainbat puntu eta mila historikin. Eta horre asko kostatu izaiten buelta ematea, ze izan momentu bat neona gorenen, justo Bilbaoko triatoia irabazita. Eta izan zen gorenetik egotea, momentun etxen ezin muitu egotea, eta horri oso gogorra intzaiten. Nola egomenten du kirolariak alako bajoi momentu bat lesio baten ondoen. Nik esango dizut, Aimar naizen aldetikan. Ni profesionala ez naiz sentitu inoiz, orduan konturatu nitzanen, zein nitzan, nire lanak nitula, eta nire etxea, eta nire egin beharrak, osatzeko bide hortan, asumitu nun zer neuken, eta saiatu nintzen horre enfokatzen nire egunerokoa. Beste kontu bat izango zen, eta ezagutzen dut jendea, profesionala dana, hortaz biziana eta diru sarrerak bere lasterketatatik handituna. Karo, lesio larriak dituztenen, ez daukete diruturririk familia zaintzeko. Eta orduan ja beste gauzak oso larriak izan dira. Nire kasun, sortea izan dut eta beti lana izan dut triatoia ez da jartzen. Badakit
ez dakazula alako etorkizuna asmatzeko tresnarik ez bolamagikorik edo, baina nola ikusten da aimagak bezago hemenik 5-6 urtera. Ez dauket nik ez da bola magikoa, ez dauket, baina hemendik 5-6 urterako etorkizun hortarako ja bideratzen hain naizela uste. Bai, ze triatloia, elite mailako triatloia erabaki nun uztea aurten, aurreko denboraldian, baina 2021 batean. Kirola egiten jarraitzen dut, nire entrenamenduekin, nire erara, baina inungo presiorik gabe. Eta orduan ikusten dut hemendik 5 urtera, 6 urtera, kirola egiten, leno egiten dituen, orain dela 21 urte egiten dituen kirolak gehiago eginez, hau da, mendiak eta bestelako kirolak. Eta ume txiki batzukin, etxean dituen beste ume txiki batzukin, esperientzia horiek konpartiz, Hauek ere, kriston biziposa. Bai, esan beste ilusio batzuk piztutzen dira, eta oso guztua, faltan botakoet maila altuko triatloia, baina nire garaia pasatzen, eta esango nizuke, hemendik 5-6 urtea gustatuko litzaiakela, hasten ari dian gaztetxoei ere, nolabait aldeten modun nire neurrin laguntzea. Erakustea, hoxe baiet. Emagak bezago, mila esker etortzea bat. Zuri, eskerrik asko. Bidaleko jago musuan guga ikusi da. Bai, noski. Agur. Agur.